Ezer gutxi dakigu Etxeberriren bizitzaz. Ziburutar egiten du bere burua. Ziburun bertan egon zen erretore hil arte. Zekien guztia jesuitekin ikasi zuela esaten digu, ez ordea non. Etxeberri gizon ikasia zen, eskolatua, eta beti bere izenari itsatsia titulu hau zeraman. Doktor teologoa. Bere garaiko idazleek ere horrela deitzen zioten. Bere garaian ospetsua izan zen, oso jakintsua zelako. Ezagutzen dugun Ziburuko Joanes Etxeberriren lan guztia bertxotan dago. Hiru libururen egile dugu. Manual Devotionezkoa, Noelak, eta Elizara erabilteko liburua. Hiru liburuotan, Eguberri kanta batzuk aparte, Etxeberrik kristau batek ezagutu behar dituen egiak erakusten ditu.